Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 4:04 gutxi diren honetan, Peñak eta Arangurenek Zabala eta Imazen aurka Azkoitian jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak hautsi egin dituzte Peñak eta Arangurenek, izan ere Zabala eta Imaz ziren gaurko norgehiagoka honetan favorito, baina 22 eta 13 irabazi diete Gipuzkoarrek, eta honen bestez Masters CaixaBank txapelketako lehen puntua eskuratu dute. Gogoratu behar da, lehenik eta behin, joan den jardunaldian Peñak eta Arangurenek galdu egin zutela Altuna eta Iztuetaren aurka 22 eta 9 emaitzarekin, errazago irabazi zuten Zabalak eta Imazek 22 eta 10 Laso eta Tolosaren aurka Labastidan. Gaurko norgehiagoka honetan gainera esango nuke oso favorito zirela Zabala eta Imaz. Batetik Aitor Arangurenek Zabaletaren lekua hartu zuenetik, etzen bat ere bermerik ematen ari, eta gaurkoan gainera atzelari, teorian gehiago den atzelari baten aurka, eta gainera sekulako uda egiten ari den atzelari baten aurka jokatu behar zuen, eta etzen testu ingururik errazena lehendabiziko puntu hori pilatzeko. Kontua kontu, esan behar dena da baita ere Zabalak sekulako hasiera eman diola norgehiagokari. Oso ongi jokatzen hasi da Javi Zabala, lehendabiziko pilotakadatik erritmoa ikeragarri sartu du, eta 3 eta 3 aurreratu dira. Gerora baina partida erabat aldatu da, Peña pixka bat piloteoan hasi eta Aranguren ere partidan asentatu direnean ez dute hutsik egin, asko jokatu dute, eta 12 eta 6 aurreratu dira lehendabiziko etenaldira. Lehendabiziko zati hori bosnakora arte edo oso berdindua joan da, baina gerora jada Peña eta Aranguren joan egin dira, eta Zabala eta Imaz ez ziren eroso ikusten kantxan, batez ere Ander Imazi behar bada esan daiteke partidaren fase batean edo zera gertatu zaiola, Gasteizen gertatu zitzaion gauza berbera, eta alakoak gertatzen dira, udan pilotariek partida asko izaten dituzte, eta orokorrean erregulartasun bat eukitza ere ez da erraza izaten, eta gaurkoan egin batean Ander Imazi horixe gertatu zaio, eta gainera horri Peñak eta Arangurenek egin duten partida puska gehitu behar zaio. Asko jokatu dute, etzen eguneik errazena, presio handia zuten, gaur bai edo bai irabazi beharra, baina ere partida dotore atera dute aurrera. Gerora pixkanaka beste tanto batzuk egiten hasi dira, Javi Zabala berriro ere berpiztu da, momentu batean erabat itzalita ikusi baitugu, baina gerora berriz ere 18 eta 11 aurreratu dira Peña eta Aranguren, eta azkenerako 22 eta 13 benetan meritu handiko garaipena. Peñak oso ongi jokatu du, tanto asko amaituz, Arangurenek atzean bizkarra erakutsi orokorrean Ander Imazi, eta horixe zen bikotearen gakoa partida aurrera ateratzeko. Aldi Zabalak eta Imazek ez dute euren maila inondik inora eman. Eta honen ostean, honelaxe geratu da Masters CaixaBank txapelketako sailkapena behin-behinean, lehendabiziko puntua eskuratu dute Peña eta Zabaleta bikote titularrak, eta atzo arratsaldean, edo beki esan da gaur goizean, ia panorama beltza zena, ordu honetan are hobea da. Gaurko zeran hitz egiten ari gara, hurrengo egunean ari gara grabatzen, baina benetan partida oso ona jokatu dute, eta etzen esan bezala testu ingururik errazena alako partida bat jokatzeko, eta egin batean ere esan daiteke honek deskribatzen dituela udako gora berak, Peña eta Zabaleta bikote titularra bazirudien jada gaur galduta, eta normalena behar bada galtzea izango ziteke, baina ez dute partida galdu, irabazi egin dute, nola irabazi gainera, eta lehendabiziko puntu honekin txapelketan oso sartuta daude, eta argi Jose Javier Zabaleta itzultzen bada, bikote honek oraindik ere zeresan handia eman baitezake txapelketa honetan. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean izan agur.